Atzotik hori zolatua, ikaslea matasuna, basabidean bakardadean, izutzeko iziltasuna. Grina izugarri gaur daukaguna, beza digital kontuan, kuadernoak zale buruan, ordenadore bihurtuan, ez negarekin, gu elkarrekin, ez negarekin, gu elkarrekin. Kurtso hasieran zenbat galdera, maskara jela papera, 3 hilabete pasatu dira, lan denok batera. Gure eskolako jai guztietan, olentzera baterena, denok hurbilan nagusi txiki, ospa ditzagun eguna. Ez negarekin, gu elkarrekin, ez negarekin, gu elkarrekin.